Baztango baiarak guztiz aldatuko zuen arostegia proiektu urbanistikoaren aurkakoek mobilizazio eta ekimenekin jarraitzen dute. Orain helburua da Nafarroa osotik auzi honen ingurukoak zabaltzea, informazio eskainiz proiektu honen inguruan. Proiektu honek Lekaro zerrian hotel bat, urbanizazio handi bat eta golf zelai bat aurreikusten ditu. Herriko populazioa hiruikustu egingo zen. Jon Elizetxe Arostegia eta Gero Zer plataformako kideak gogoratu duenez, Baztanen egindako herrikontsultan gehiengoak proiektuaren aurkako bozka eman zuen. Herritarrei parte hartzeko bide bat ireki zitzaien, herritarrak demokratikoki erabakitzeko aukera izan zuten eta 180 pasak proiektuaren kontra zegoela errantzuen Baztanen. Baztango batzar nagusia emaitzen jakitun bertze behin ere eskatu du herritarren hitza erabakia kasu honetan errespetatzeko, ez. Bertzalde batetik mozio bat onartu zuen batzar nagusiak inguruko udalei emaitzaren jakitun izan zitezen eta baita ere gure zonaldeko udalek Baztango herritarrek hartu zuten erabakia babesteko. Nafarroko gobernuari ere emaitza jakinarazi zitzaizkion eta aurtengo udan Uxue Barkosek Elizondon bisita bat egin zuen bertze afera bat zela eta bertan baztandar herritar talde bat elkartu zen, han planteatu zitzaion eta oroitorazi zitzaion baztandarrek mintzatu zirela eta herritarren borondatea errespetatzeko eskatu zitzaion geroa bairi eta kasu honetan bakarrik zein izan zen parte hartzean zentratu ziren, ez? Parte hartzea 20%-koa izan bazen ere, herritarrei hitza emateko prozesu honen bultzatzaileek legitimitate osoa ematen diote kontsulta honi, eta Nafar gobernuak proiektuarekin jarraitu izana salatzen dute. Duela gutxi, Nafarroko gobernuko lurralde antolamenduak onartu zuen arostegia proiektuaren pesisaren baitan dagoen lurren reparzelazioa. Horrek ernai du, alegazio epe bat ereki zela ebazpen honen kontra aurkezteko, eta aipatu alegazio batzuk izan direla, eta bueno, pentsatzen dugu, eta prozesua pixkat nola doan ikusita, pentsatzen dugu alegazioak bertan bera geldituko direla, eta ja behin betiko ebatzi ondotik, uste dugu prozedura administratiboan kasu honetan ja tokatzen dela obra baimenak eskatzea. Eta bueno, ikusiko da bideo hortatik nola segitzen duen. Lehenbiziko aldia da ezagutzen dugula pesis bat erabiltzen dela horrelako proiektu bat aitzinera eraman izateko udalaren gainetik pasatuz. Sustrai erakuntzak kontentzioso administratibo bat daukala gaia auzitegietan daukala pesisaren onartzeari buruz eta bueno, pentsatzen dugu laster sententzia ateratzeko puntuan egonen dela. Proiektu honen aurka agertu direnen kontrako bide judiziala ireki du arostegia egitasmoa bultzatzen duen enpresak eta hainbat lagun salatu ditu. Alde batetik dago niri jarritakoak bidea alkate nintzena jarritakoak alkate nintzen bitartean egindako gauzengatik edo errandako gauzengatik. Guk argi eta garbi ikusten dugu hori adierazpen askatasunaren aurkako eraso bezala eta epaiketan bertan beraiek deklaratu ninduteni deklaratzera, baina beraiek erabaki zuten, ez zutela nahi ni deklaratzea. Orduan, fiskalak ere ikusi zuen nabarmena zela beraien jokaldia eta bueno, fiskalak ere eskatu zuen kasu horretan atzera egitea eta hori egitea espero dugu, baina ez dakigu zer gertatuko den horrekin. Bigarren salaketa bat izan zen prentsaurreko batean Baztango 7 herritar geundena plataformaren izenean egin zen prentsaurreko batean eta horrere salaketa da prentsaurreko horretan errangenituen gauzengatik.
hortan zazpi lagun gaude, eta zazpi hoietatik bakotxak dauka 50.000 euroko eskaera do demanda. Eta gero dago hirugarren bat, hori bai nere kontra eta bai gaur egun Baztango alkatea den Joseba Otondoren kontra jarritakoa, prebarikazioa egin dugula esaten duena, ez? Orduan, bueno, orain dela hilabete bat edo joan ginen deklaratzera, guk horra azaldu genuen beraiek errandakoa etzela egia, eta horretarako ba, testigantzak eta dokumentuak aurkeztu genituen, eta orain zain gaude ikusteko ea hori epaiketara joango den edo ez. Garbin Elizegik argi du enpresak beldurra diola eztabaida sozialari, eta Baztango herritarren interesen araberako proiektuak dira martxan jarri behar direna. Ikusten dugu enpresaren aldetik estrategia bat proiektu honen aurka gaudenon kontra egiteko, gu isilarazteko eta gu beldurtzeko. Nabarmena da, beraiek ezin dutela eztabaida soziala irabazi, dutela argumenturik konbentzitzeko edo demostratzeko proiektu hau interes sozialekoa dela, eta horregatik erabiltzen dituzte epaitegiak hor bere joko eremuan daudelakoz, eta beraiek dirua botatzen dute abokatuetan eta bar, eta gu atzera egiteko horrelako salaketakin. Baina bueno, guk argi eta garbi dugu segituko dugula aurrera, Baztanen egin behar diren proiektuak eta garapen eredua herritarrok guztion artean erabakiko dugu, eta ez interes zehatz batzuk edo interes ekonomiko zehatz batzuk espekulazioan oinarrituta daudenak. Hau txapuntu info.